Bai jakin du beti, aitiek esan dagoelako, bere historizi jakin du, bere nebia frentien hil zara. Da zegaitik pizka gehiago, bueno, da gaur egun zegaitik. Nik 2000 eta ez dakit ziur noz, baina ustut, aitiek bizi bat zan, da fin de karrera inguruen behizingo zala, 2005 inguruen, eta lehen komentatu moduen, proiektu arkitektuenaz eta proiektu fin de karrera egin, etzien ordu asko sartzen agazan, da egitea alguen egun, eta horregaitik dauz apuntiek fin de karrerakoek eta horrek. Da holako baten nik neukon lagun bat Donostin, ekain jobetizatot Asturtze, bere ama dalako aldizia Asturtze idazlia, baina bere lehen babizena ez da Asturtze. Baina, bueno, ekain, eta ekainaz egon zalanien arantzadin fosan inguruko gauzaki. Da holako baten, okurri bilaten berari e-mail bat idazti. Bere e-mail bat idaztie, Baiajoaren barri fosan inguren, bentsetan, bueno, ondekera sozial hartziote. Da itike alguen dauela e-mail bat idatzi notzan ekain. Da e-mail hori mantentzen dut, eta e-mail horrek esaten zagoen, haupa ekain. Nire ikerketak nola dabiltzan azalduko dizut. Bidalitako informetik, zeberak bildu zen harino informe batzuk arantzadik zabaleko gozan informiak. Bidalitako informetik fosa etxagoen bat izan daiteke antzekoena. Baina ez dut uste. Izan ere, nire aititek argi dauka fosa San Pedro ermitaren kontra dagoela. Ez dauka argi etxagoen edo elosutan. Aurkitu du San Pedro ermita, San Pedro auzoan, etxagoen de elosu artean. Ez dakiz herritako parte dan. Horre izan daiteke. 1926ko abenduak 13 Santa Lucia, UHP, Unión de Hermanos Proletarios, laugarren konpainia, komunistak zirela. Hau da, hil zala, nire aititik bazeki zen, bere nebi hil zala Santa Lucia egunien. 1926ko Santa Lucia egunien, da bera zala UHP kuarta konpainiako, komunistia. Da bera saltzen dugu zer kontautzien berari. Aurreko egunean permisoarekin Bilbotik ibileak ziren, eta baserri arteko sukaldean denen artean batutakoarekin jatunaldia egitekotan zeudenean, egurra falta eta bi gazteenak bila bidali zituzten, egur bila. Tartean, Aranburu, 1916an jaioa. Nire aititekin berandago batean disciplinario 35 pinkinan email honetan, baina nire konfunditu egon bizan, edo Joaquin Erronkaren, ez da, Erronkariko esan 38. Bakarrik, kangazen egon zan 135 edo 20. Eguelo horretik konfunditu, baina emailien degedimile batean disciplinario 35. Joaquin Erronkari nagonikoa. Gizon honen inguruko datu gehiago dauzkat, bizirik on liteke, esaten nagan bene garaiz. Bi gazte hauek pasioan zeudela, etxaiek tximiniatik mortero bat bota eta 15-16 gudarin zituzten. Gazte hauek horma gainean erorita salbatu ziren. 10 bat egunetara ohartarazi zituzten familiak. Jada San Pedro ermita honetan ehortzirik zeudelarik. Eskerrik asko bihotzez guztiagatik eta gongo gara. Zain dut, egazten honetan. Da zegaitik hartu dugu presentzia e-mail honek egun hauetan, da zegaitik zuekin elkarrizketa honetan azkenian. Ez dut ekarri, baina arreza izango da hori komunikabideek asko eta dabilako. Aurten, ez dakit noz, topa horren fosa bat etxagueneko Lizaen kontra bide albuen. Eta komunikabideek atara ben fosa hori. Sekula atara ben fosa handizena zala ezaten. Egon da mentxek dira. Hemen Euskadin, ez da? Euskadin. Etxaguen lau Legutioko pantanuen inguruen. Eta komunikabideek izatea bien, komunistak ziela, 16 bat, baina konpainia bat nik enaren ezetzen Perezagua. Konpainia Perezagua kuek ete ziela ezabe. Konpainia komunista baz. Hori da. Baina nik ez, gure lehen guzu nahi irrati zentzua ban eta lar antza eukon gure historizara. Da nik ez nek izan, baina orduen irakurrenaren notizize da zanaban. Lehen irakurri entzun dozue, nik ze idatzen hotzan
Arantzadiri izia 10 urte, urte pilo bat aren jau, eta bat irenteetan az. Fosa topa biela pertsona kopuru horrekin, etxagoeneko eliza baten, naiz da negetik esaten zaben elosuta etxagoen, eta komunistak ziela. Pixkatripak mogidu jaku zen, eta nire kurriaten deitzia Arantzadi. Eta Arantzadikuek epinizkien kontaktuen Jimi Jimenez ikerlariakin, eta gaur da egune ezin jogule hori ezer ziurtatu, baina Jimi Jimenez ikerlari zetabil nahiko peskiza topetan, benetan aurkitutako gudari horiek izen daitezkeela WhatsAppeko hauek. Segaitik, hori Arantzadiko dokumentuetan hobetu gongo da, baina egon daitela registra dute, zelan Jimik topau dauen epaiketa eta osala bere gara izen. Ez baten argiz, Alboko Herriko alkatie, etxagoen Alboko Herriko alkatie. Akosta? Akostako alkatie. Akostako alkatie, ia bien, usteot, epaitu ebien Bilbon, traidoretzat, ze berak emondako informazio bategaitik hil ziela, jentie. Eta, Jimik topau dau, epaiketa horretan deklaratu zauela UHCP kuarta konpainiako kapitanak, koronela Bardin, ez dakit, arduan batek. Eta, konsiditzen dau pertsona kopuruetan. Eta, konsiditzen dau, bizirik dauen gizon batek, esaten dau, berak karretilan erua bazala akosta ingurutik gorpu horiek ara. Orduen, konsiditzen dau, gure osabata hil zien baserri baten, morteroa botata. Naizta sufrentien egon gabaz, asko, jakinen biozu nun dauzen, estatzen ziuzu mortero bat asmatu, ez? Nundik inora. Orduen, enkajetan dago horrek, alkate hori txibau izana edo posizionamenduena, eta etzaiak frankiste kasu honetan, mortero hori bota izana. Orduen, hori eta Jimin investigazioak diela eta nahiko argi da, baina hori nio ez da publikoa bezer, edan aldako. Horrek, aldatuko litzake guztiz, pentsamendu 15ko fosa hori benetan UHCP kuarta konpainiako komunistak izetiaz.